Urteluzez landa eremuari bizkarra emanez bizi izan den gizarte honetan, gero eta ugariagoak dira landa eremuaren garrantzia azaleratzen duten gertakizunak, eta are gehiago gaur egun bizi dugun egoera honetan. Landaguneak dira hirietako masifikaziotik ihes egiteko toki seguruak, gertuko elikagaien ekoizpen gune, aisialdi eta kultura guneak, arnasa hartzeko aukera ematen diguten benetako altxorrak. Ikastetxeek gai horiek guztiak mahai gainean jartzen diren lekuak izan beharko lukete, eta orain aukera paregabea dugu nekazal kultura balioan jarri eta ikasleak landa eremuarekin harremanetan jartzeko. Gipuzkoako Landa Garapen Elkarteek, Eusko Jaurlaritzako Ingurugelak eta Kristinenea Fundazioak bat egin dugu eta landa ingurua ikastetxe eta eskoletara gerturatzeko nekazal kultura eskoletara proiektua jarri dugu abian. Badakigu ez dela xamurra gai berriei heldu eta erronka berriak bilatzea. Horregatik, proiektu honetan zuen bide lagun izan nahi dugu, eta horretarako formakuntza saioak, material didaktikoak, jolasak eta proposamen berriak prestatu ditugu, eta une oro aditu talde baten laguntza izango dugu. Baserrietako kultura horren zaindari eta ikur diren aztiak ardatz hartuz, gure herriko historia, ohiturak, hizkuntza eta pasarteetan murgiltzera animatu nahi zaituztegu. Gizarte eredu justu eta jasangarriago baterako ezinbestekoak deritzogun tokian tokiko nekazal ekoizpen eta elikadura sistema baten garrantzia ikusaraziz. Animatzen al zarete?